Ikus dezakezuen ez, e, izaskun arrue kulturgunearen lanak, amaituta daude, falta dira altzairuak eta bitartea audiovisualak, eta kudeak eta baina bere ala, ja martzan egongo da proiektu hau gazteitzen ez. Eta izan behar da, toki hau, ba, euskarazko e, edukinak eta baita ere hizkuntz oitur berriak e, sortzeko, eta bueno, pertsona guztientzako tokia da ez. E, izan da dira toki bat, euskara sentitzeko, dantza egiteko, harremanak izateko, ondo pasatzeko, negar egiteko iluzioso edo tristuraz, baina sentimendu guzti hori euskeraz egitea, ez? Eta, bueno, hemen gutxira izango dugu gastistar guztiok aukera, e, pues, e, jauregi dotore honetaz, pues, gozatzeko, ez? Así que ya sabéis, este es un espacio para todas y todos los gastistarras, a los que saben euskera y a los que no, y a los que quieren venir a disfrutar de un espacio cultural abierto a todas las personas, para poder también vivir de cerca nuestro idioma, el euskera.